Arratsaldeon, ongi etorri Ahotseneako beste edizio batetara, 60. Durangoko azokaren baitan, aurten irekitzea, Arima Saulekoei egokitu zaie, Lidia Insausti eta Mikel Unzurun zagaitu albo-zalbo, eta Gaua izeneko diskoarekin zatozte. Gaua diskoa, badu kolore hori ere Gauak, ez da? Bai, Gaua kasuntan urdin iluna jarri deu diskan, eta gai hau abestietan dantzan dabil, galaxiakin, ilargiakin, osea, bai, urdina eta iluna. Horratzean ikusi dezakezu horri jarrita dute. Disko hau ekoizten, Lalo López, Fundación Toni Maneroko kidea, izan duzue. Aurrera pauso bat, eman duzue, nolabait ere horrelako ekoizle batekin lan egin dezta. Bai, horrela da, Fundación Toni Maneroko Lalo López, ekoizlea, Bartzelonakoa, eta aurrera pauso bat, batez ere beraiek oso ondo ezagutzen dutelako soinu hau, funk, disko, musika soinu hau, landu duguna, eta ezinbesteko ekoizlea izan da, eta oso pozik gaude emaitzarekin. Gaur hemen lagin bat ikusiko dugu, okerrazpanez 5 kantu dituzue prest, urrengo kontzertu oso bat, non eta noiz izango da? Begira, espreski Bartzelonagoaz, urtarriaren bueltan, gero Tarragonan ere badugu, eta otsailean joango gara Gasteizera, Madridera, eta ari gara pixka baldotzen estatu mailan, eta gero Euskal Herrian pixkanaka ere agertuko dira beste data, eta jakingo duzue. Durangon gaude eta Durangon saltzea, garrantzitsu izaten da. Ez dira alperrik etortzen, estandak ez dituz alperrik hartzen. Zein estandetan topatuko zaituztegu, eta zein egunetan izango zarete, zer eskainiko duzue? Egongo gara Molatu Produkzioak eko estanean, 29. zenbakian, gaur egon gara eta igandean ere bertan izango gara, eta, danoi animatu erostea gure musika. Eta orain gozatu, entzun, Arima Saulen Gaua, mila esker bikote, eta disfrutatu. Goizargiaren lurru, ez nazazu besarkatzetik utzi, ez nazazu argitara eman, ez begirada biluztu.
gorputzean zeharkan azazu. Zure galaxien argiz, izan nahiko nuke bide. Asko Durango gerturatu, ikutik gabe, etorri honea, beroa behar dugu. Alerra idoaz, adimena, xederik gabe, burua zu. Begirada ziez, besteen beldu, ez altzaude, zugatibu, elkar gurutzatzen, diren gorputzak, ukitzen, ez diren harima, zu, non zaude, zein da, zure kemena, gordi, besteen itzala, lurzoroan, eta inor, ondoan, espazioa, jende zituta, eta izatez, utzi, zu, non zaude, zein da, zuen txaloan behar ditugu, guazen gara!
Eskerrik asko. Beno, Arima Sol gara, plazer bada hemen zuekin egotea, eta, bueno, gure diska gaua aurkeztea, espero dezuen gustokoa izatea, gozatzea, eta noski, asteburu hontan, musika berriak deskubritzea baita, hortara etorri gehala, eta mila esker gurekin egoteagatik, ondo pasa.
Esker. Dantza egin, oso beharrizkoa da dantza egitea. Ba bai, Bibiak esan duen bezala, Arima Soul gara, Zarautzetik gatoz, gaua diskoa aurkezten ari gara aurten, eta sekulako, bueno, plazerra da zuen aurrean hemen jotzea. Así que eskerrik asko, etorri zareten guztioi. Aupa zuek. Presaka bagabiltza, lehenago ez
asko, zentzuz jokatu behar dugu, gerrarik ez, genozidiorik ez, Palestina aske. Eta bueno, ja gelditzen zaigu bat, ordulariak hori esaten du hor, tarte batean, eta bueno, hain zuzen, diskoari izenburua ematen dion abestia joko dugu, Gaua. Ez aztu, Molatu produkzioan estandean egongo garela, asteburuko osoan, asteburu edo zubio osoan, 29 zeran, estandean musika kalean. Así que eskerrik asko. Mila esker, hurren arte. Eguzkia sartzean gugana dator izarren dizdirak zeruan animalien oiuak Gaua
esker. Eskerrik asko! Molatu produkzioak! Txek, molatu produkzioak. 29 estanean, ez bakarrik gure diska, beste eder diska batzuk ere. Bertaratu, eskerrik asko!
Bai. Bale, beste txalapartarekin goaz, adibidez? Bi kanta labur joko ditugu, bale? Horrela dana harrapatzen dugu. Orain agudua gehien bat. Bale, ginen baduzu? Bai. Ados. Bazen gaurreak ikusten, eta gero lehenengo ahotsa, 58a, ez, hori da? Bai, hemen naiz. Itzegin edo kantatu nahi duzuna. Iepa, ni Julen naiz, ez da Julen teknikaria. Baina bestea naiz, orain ematen dut apaisa naizela. In nomine Patris, Espiritu Santuaren izenean, Euskal Kulturaren katedralean, mugarri hemen da, pastorala iduridu, bagatoz kantatzera, iparta ego doinuak, zuen belarri ertzera. Pum! Xuri beltzezko bide estuetan, sokaz daramat pizti. Ongi. Bale. Ikusi duzu ze adi nagoen.
Así es la vida. Vale, bagoaz... La supervivencia. Bi ahotsetako batekin, favorez? Bai. Bai. Bai, kaixo Durango, Arratsaldeon, Nafarroatik, Mugarri, gaur aurkeztuko dugu gure lehen diskoa, Bidea Bagoa. Eta... Toda la vida comiéndome el coco, pero has veis que os sirve de poco. Lilo, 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 li. Riraro, riraro, riraro,
basak, jozun 40 minutu roken, berrogei minutu roken jozunen flipatu nongo, ezeko amaik aterrik edo eta kisto. Beno, arratsaldeon, ongi etorri, ahotseneara, orain entzungo duzuena, nolabait ere, bueno, proiektu zabalago baten disko aurkezpen bada. Jokai konpainiaren baitan mugarri izeneko ikuskizuna aurkeztuko digute, eta gurekin, bueno, Julen Lezaun, biolin jotzaile eta abeslaria daukagu. Arratsaldeon. Atxaldeon, bai. Bueno, disko bat aurkeztera zatozten arren, esan dudan moduan, ikuskizuna izatez, hori baino gehiago ere bada. Bai, mugarri beraz musika eta antzerkian hasten duen ikusgarri bat da. Eta gaurkoan musika partea ekarriko dugu, eta hori grabatu dugu gure EP berrian. Bueno, diskoaren hildo orokorra, nondik eta nora doan konta iguzu? Bai, da pixkat mugaren inguruan mintzo den ikusgarri bada, saiatzen gara pixkat Euskal Herriko leku zehatz batean ezartzen, Ibardingo muga hautatu dugu horretarako, eta historian zehar gertatu diren mugimendu sozial eta jende mugimenduak deskribatzen ditugu. Bueno, gaur esan dugun bezala lagin bat ikusiko dugu, urrengo kontzertu edo ikuskizuna osorik ikusi nahi duenak nora jo beharko du. Ora egiten dugu Gabonetako pausa luzia eta urrengo data otsailak batean dugu Berriozarren, Iruñan, eta helduen urtean izanen dugu zonbait data. Bueno, eta gaur hemen aurkezten duzen disko hau eskuratu ahal izango da azokan bertan, non egongo zarete, zuek zein egunetan egongo zarete hori guztia. Bai, uste dut deitzen dela Holding Dreams, ongi hauskatzen badut, hango estandean aurkituko duzue gure diska xoko txipi batean. Ba, bueno, gozatu, aurkezpen ona izan da hila, eta zuek erentzuleo goza ezazue. Eskerrik asko.
bidezko bide estuetan, sokaz darama piztia, udazkeneko horbel itxasoetan, oin urratsen hosgeldia, eskua hurren zimurrak bidea, gauontzaren hauen nagia. Iratiko jana maite zinetan, igaran duten ebizia. Artzainen sourrunenen artean, ez baita iparra galtzeri, egoaizearen ufada minetan, mendizargia gaberi. Mendeuntako ofizioetan ezagutu baginu besteri, ez baita ekia loden artean, elmuga baino argi hoberi. Zakuz jauntziak mandoa tani hau, buruan beti kantu bera, bordan zaitut auzo herrikoa, ez dira sartzen barnera. Aferrak eginda, xagotik tira, ta zonbait historia lebera. Aitakit berriz iluntzea, itzuliko nizala bidera. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Aferrak eginda, xakotik tira, ta zonbait historia legera. Baitakit berriz iluntzea, itzuliko nizala bidera. Bidera. Eskerrik asko Durango, Nafarroagatik Mugarri. Gaur aurkeztuko dugu gure lehen diskoa, Bidea badoa, espero dugu zuen gustokoa izatea. Mila esker, hurrengo kanta, omenaldi txiki bat, Kaxila Ernaezi. Mila esker. Aio borrokatu eta kartzela, instinto zaurrera, zapaldoen aldera, denak oran jokoa, baita.
bizirik dirauen kaxilda, sua zara, sua gara. Europa zaharrean barna, bizitik dirauen borroka, itzali ez egiten sua zara, instinto zaurrera, zapalduen aldera, denak orain jokoa baita. Urdati bentara, naraman bidea, pena nuen baina, orain ez ordea, bakarrik aldago, esan ba maitea, gure muga hontan, entzunez haizea. Belainozko eguseti batean doazen, okalarretik ameztegira muga zeharkatzen, bide estua sasiz lotua ezautzen ikusten, ni ere nire baitan galdu nintzen. Ardirik gabe zer egin behar dudan hausnarrean, bidea sasitu bada ere aurrera joan, bentara sartu indarrak hartu begiratu zuan, nork aukeratzen du gure patua. Urratik bentara, naraman bidea, pena nuen baina, orain ez ordea, bakarrik aldago, esan ba maitea, gure muga hontan, entzunez haizea. Bidea badoa berriz ere mugaren bestalde, eta nik norekin doan ez diot egiten galde. Bidaiari sekretu denak txinpiniak gora, ni naiz orain nahien bideen parte. Hordatik bentara, naraman bidean, pena nuen baina, orain ez ordea, bakarrik aldago, esan ba maitea, gure muga hontan, entzunez haizea. Hordatik bentara, naraman bidea, pena nuen baina, orain ez ordea, bakarrik aldago, esan ba maitea, gure muga hontan, entzunez haizea.
asko. Bai, beraz, urrengo kantua muga zeharkatzen saiatzen diren guzti hoientzat da. Badakigu zein den gaur egungo egoera, bizi hobe baten bila doazenak eta mugetan preso gelditzen direnak gure instituzioak dira horren konplize eta kantu hau Bidasoa deitzen da. Amaren bezarkada oraindik atzean utzitako aita begira etorkizun mundu xuriontan larrazaletikan jaio zan muga bide osoa Itxasabalean ikuseremu ikustezinan, oin guzti hauetan Biolinen eta hotxa Muren ezau, txeloarekin Maider Zapirai, gitarra Cecilia Moreno, ahotsa Maitane Urbizu, txalaparta Sergio Lamuedra eta ahotsa eta txalapartan Javier León. Eskerrik asko. Pauso batekin hasitako bidaiak ilusioetan uzten ditu, hor baina bide luzeak paperetan, harresia irian beste aldera, azken metropoli. Ni esker, ni belarriprest naiz. Iruñatik nator, Errotxapeatik nator, eta ohore handia da hemen egotea, parte hartzaila moduan. Eskerrik asko Durangoko azoka. Hainbeste urte euskaraz bultzatzen. Bihotzez aupa zuek gora euskara. Eskerrik asko. Eta azken kanta, Fermin Valentziaren kanta, La Pastora de Ibardin, gu egin dugu bertsioi bat,
Euskarako bersioa, eta hori, mila esker, bidea badoa. Eskerrik asko. Ibardingo mugatik taberari mehatxuka guardia bat armaturik. Utzidazu ardigaro baten bila joan adit, utzidazu basten zeren bestela galdu naiz dit. Erantzun mugadela ibardin, ta mugak itxiak legez beste herri horrekin pasaportea erakutz. Ez dut orain nirekin, Jaiotzeak erakutz. gabe jaiota ezin. Madrileko lege horiek Dio hartzaina tristerik. anaginduta ez dakite galdu dudan ardirik. Beste aldean bada herri bat Gureaz ez desberdin, hango hizkuntza berdinaz amagintuen egin. Beran ongi bizi ginen, zoaz urrun hemendik, zoaz da eramatzazu lege horiek zurekin. Negarrez da bilatzaina Ibardingo mugatik, taberari mehatxuka guardia bat armaturik. Negarrez da bilatzaina Ibardingo mugatik, taberari mehatxuka guardia bat armaturik. Eskerrik asko, Durango, mila esker.
Behar luke, bai, arratsaldeon. Bueno, akats teknikoa nirea, ez da teknikoa izan, nirea izan da. Behimise taldekoak ditu gurekin, Antxon Aranburu, Mikel Olasasti eta Beñat Urteaga, eta ahaldatu izeneko diskoarekin datoz. Bueno, bigarren diskoa, soinu aldaketa interesgarriekin. Lehen komplikatua zirudienari estutu bat gehiago manaz. Bai, bueno, gure proiektu hau behintzat hortako sortu zen, ez? Edo hortik, bai, jolasetik eta gauza berrik probatzeko asmotik eta ber asmatzetik, ez? Bueno, ohiko elementu ez gainera ikusten ditugu hemen, bi sintetizadore ere sartu dituzuela, jolastea egokitzen zaizuela gauza hauekin. Zuentzako asko aldatu da zuzenekoa? Aurreko diskotik ez gehiegi, egia esan. Aurreko diskoaren nahiko antzekoa zen, kanta guztik segidan eta kontzeptuala eta bar, eta orduan, bai, nahiko igual posizioak eta pixka aldatu ditugu, bainten sintiak eta pixu gehiago dakatenez, adibidez bain erdi dakanik, baina bestela nahiko antzeko, bai. Bueno, ahaldatu, esan dugu bezala, diskoaren izena, zein da hildo orokorra? Bueno, abia puntua da dana, aldaketa dela konstantia dan gauza bakarra, ez? Hau da, beti gaudela aldaketak sufritzen edo bilatzen, eta bueno, pixkat hitzeite bortaz, nola aldaketa batzuk bizitzan bilatzen ditugun, beste batzuk etortzen dian, beste batzuk nahiz eta bilatu etortze ez dian, eta bueno, pixkat horren ingurun ikuste danoi pasatzen zaizkigun kontuk, eta nahiz eta aldatu gero ere berrize, abia puntu batea aiatzen zehala berdin zaudena. Bueno, gaur ordu erdiren bueltako kontzertutxo bat izango da, urrengoa, noiz izango da? Urrengoa dakau abenduako 26an, MRKak, Mutrikuko roke kolektiboak, antolatu duen jaialdian Gabonetan, eta oso eskertuta aukeragatik, eta gozatuko dugu Zubiaran tabernan Mutrikun, abenduako 26an. Bueno, eta nahi duenak disko eskuratzeko modu izango du, biniloan, zedean ere bai okerazpaldiman naiz, non eskuratu dezake? Gure webgunean balidute.eu zen, eta aparte, gaur hemen 76 postuan musikarien plazan han gauden Mukuru eta balidute kolektiboak elkarrekin, eta pasa, kaso itea bada ere. Txalo bero bat, eta, bueno, hauek, mise, aldatu. Aukera hemen ez galdu ezer. Guztia eraldatzen da etengabe. Ez gelditu atzean. Zaplastekoen aurrean berriz moldatu behar.
Ez banaiz nahikoa, ez badu merezi, ez badu topatzen behar nuena, ez badu guazmatzen, ez bagaitu azetzen, ez badu gulertzen parean dena, ez bada unea, ez bada gunea, ez badira ustelak zure usteak, ez errez seguru, ez ezabadu, da ez bada izango da. Atxaldeon, Durango. Minize taldea usurbildik gozatu motxa bada ere.
ezer ez espero. Pauso bakarra bakoitzero. Dena eman da ezer ez espero. Gerokoa etorriko da gero. Eskerrik asko! maitia egizunegar egizunegar negarra baita orain behar duzu nukendua
Eskerrik asko. Hau etxipena gauzak horrela onartzeko ta zein da muga soilin norbera hau eromena den aldatzen saiatzeko ta zein da zua soilin norbera soilin zuzeu. Gauzak horrela onartzeko ta zein da muga soilin norbera hau eromena den aldatzen saiatzeko ta zein da zua soilin norbera soilin zuzeu. Soilin norbera soilin zuzeu. Soilin norbera soilin zuzeu. Haupa ekipo, eskerrik asko. Eta honekin baguaz, hauxe izan da aldatu, Misena. Eskerrik asko berturatzeatik, eta gozatu egun hautan. Ta disko erosi.
Guain bai, venga! Guzti honek denak azera batean behintzat, ez zuen amaiera argirik. Gainezka ziur jabetasuna eta beldurra. Bidean aurrera ez zitzen bestela naizta, zalantza maiz izan duzu. Guregan bailatu nahiean, zu aldatu zara. Luciana, eskerrik asko. Eta bain jasotzea, askar. Venga, eskerrik asko.
Arratsaldeon, eskerrik asko hona etortzearen. Bueno, lehendabiziko gauza gerturatu mesedez, hemen berotasuna behar izaten da eta oholtzan. Bueno, Mugan taldeak kontzertu bat galerari izeneko zuzeneko diskoa plazaratu du, eta lehendabiziko galdera, bueno, Pablo Zurutuzari egin berri dana. Zuzeneko baten zuzenekoa, nola da hori? Hau daukaguna. Azkenean aurteak dira kanta hauek jotzen, kanta hauek aldatzen, eta, bueno, ideia gontzan hor moldatzeko, eta pixka eta gaur erakutsiko dizu grabatzeko. Dena dela, ez dakit zein asmo dituzten aurrera begira, zein unetan dagoen Mugan. Bueno, bagabiltza lanean, laizter berriak ateatzen hasiko geha, baina haingoz bain nahi genuen hau ospatu, bost urte hauek ospatu, eta hortarako egin dugu proiektu hau. 5 urtean, berriz ere hemen aurkezten gogoratzen dut, ez lehendabizikoz ere hemen aurkeztu zenuten diskoa, ez da horitzapen? Oso ederra, asko zurduri gogoen gaur bagaude pixkata saiago, baina azkena ilusio berdinakin. Bueno, gaur hemen lagin bat, esan dugun bezala, ordu erditxo bat izaten delako, hurrengo kontzertuak? Badaukagu bat, urtarrilaren 31an Tolosan, Bonberenean, eta pixkat aurrera begira hori da, egun horrengoz. Eta diskoa bera, eskuratzeko, ez dakit nora jo behar den? Ondo iker. Musikarien plaza 51. estanean, bidean produkzioak estanean, egongo da gure zuzeneko diskoa, eta bai aurreko biak ere. Bueno, bakizue, gozatu, eta txalo bero bat, Muganekoei. Ikasian nituen denak bihotza horien bidez, eta orain gu gara kabian izarrak bera datoz eta nizutik estalita besteak baina izarrak nire gana eta nizutik zein du ezaguna, zein du ezaguna. Dut nahi, itzali dizkigute keak bihotzak ezer edentzun gai, eta orain gu gara gabian ahotsak urratuta eta nizutik, eta orain gu gara kalian bihotzak urratuta eta bilotxe.
Zenbatetan eskutan izan dut nirea. Belarretan galdu zain sortuz bidea. Bihotzak zuzaituta ari eman dioz oso. Ulertuko nauen bat soilik bilatzen du. Zaindu dezagun hau, zaindu dezagun hau, zaindu dezagun hau. Irau dezan, irau dezan, irau Eskatu zanizkidan loreak Gordea ditut inork aurki ez ditzan Bildu dira maiartzean gezurrak poemak tabat Aurki nahian aztu ditutenak Baina zu irauteko egina zara Ez dugu hainbesteko presa behar Eskatu zanizkidan loreak Ordea ditut inork aurki ez ditzan Bildu dira maiertzean gezurrak poemak tabat Nahian aztu ditut ametsak gauetan behintzat
Ez dugu hainbesteko presa behar, horriaren beste aldean desagertuko bagara. Txalde hon Durango, eskerrik asko denei gerturatzegatik. Hemen horrean toki desente dago, nahi zen ezkero gerturatu pixkat, inkluso naino nahi batzu ere igo zaitezkete. Mugan geha Donostiatik, eskerrik asko, gozatu. Usterazti zuten denak dira orain errudun, zu librea zaude eta ieki lertzea. Zure kraberina horrez duen, mina baina horrez duen, guran atzeko baina.
Eskerrik asko. Eskerrik asko denei gerturatzagatik. Hemen tokia egoten jarraitzen du incluso batek, eroren batek edo nahiko balu pixka gehiago gerturatu. Horrela kanta berezia da, aurrera zen alde batera, deitzen da. Bateko adaki mesea bestu gurekin, eta guai egongo da. Eta hola bitartean afinatu dut, eta bai goaz. Eskerrik asko denei tortzagatik. Horakora bezala dena bustitzean, papatean agertzen zara goizaldean, eta dena argi duzula agertzen naiz. Horakora bezala dena bustitzean, papatean agertzen zara gauean, eta dena argi duzula aurkitzen gara, baina berandu da, baina betirako da, idatziko duguna. Bertan banitz behazara, egin dezagun dena, eta dena helduko da.
asko Durango, gubagoaz. Eskerrak hemen lanean dago jende guztiari, nahi izan ezkero 51. estanean egongo gara, bidean produkzioak egan estanean, zuen zai, gaur eta bihar, eta bueno, eta hurrengo gunetan ere, han egongo dira diskoak, beraz. Eskerrik asko denei gerturatzagatik. Saiatzen naizta Antzu, haintzu Zaude nire alde
horreko arte, amozuek.
Kaixo? Kaixo? Oso ondo. Bale. Ongi etorri danori, ahotseneara, ongi etorri zeuri bebai, Eider, Jeitxi, zer moduz? Oso ondo, eskatuko dutzuet jadanik mesez hurbiltzeko zo bestela kriston nervizoak eukikotaz, oso ondo, kriston gogoak dekotez, beti egon izena zorra azpizen eta lehenengo aldiz da hemen goien, osake, itzelesko gogoakaz. Bueno, berrera ikitzea aroa lana aurkezten zatoz, tradiziozko elementuek biltzen duzuz, ez? Gaur egungo elementuekaz, eta aurten aurkeztu duzuen lana izen da, zer moduzko harrera da bilaukiten lana. Ba, martxoan aurkeztu genduen eta izetez superrondo, ze kontzertu batzuk atara duz, jentia etorri da enauena esetzen ez eta disfrute du kontzertu ez. Espero gaur bai jentiek disfrute bali izetie, nigaz batera dantzaikie, eta emetik aurrera hauko kontzertuetan bebai alkarrik guztie. Hori esan da, aurrengo kontzertue, nos? Ez dakigu, osake joango gai ikusten. Bale, eta azkenengo galdera, ze estandetan topau alzaitugu, zeuei? Gabiagako estanien gau 003-006 bitarte. Osake, egun guztizetan zier hemen egongo gara, ez pagautzen estanien eskara urrun ibiliko, osake urbiletik ibiliko gara. Oso ondo, ba, sorte hon, eta hemen, danok, Jeitxi, eskerrik asko.
aro berri bat, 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 bihir jaio zebat, harinak loratik joanekin dauztan da, erantzun bila, galditzen garelarik, ezingo batzagu. Biharko egunaren ostean, aldera pausua atzera begiratzen, atzera begiratzean, aro berri bat. Besteek zelan ikusten zaituan beldur zara, zu nahikoa izango ez zarelakoan, baina zer esango gabe zuen ezagutzenez bazaitu ere, hartu izuz nire begiek, nik ikusten zaitudanez, ikusi dizut zure buruek. Zarenaren zatiak eskutatzen dozu, zureak ez diren patroiei jarraituz, aurreko begirada bakoitza, oihartzun bat baino ez da, gauzaren definitzen ez deuena. Zer esango gabe zuen ezagutzenez bazaren bere, ez bazara kontziente, ez bazara kontziente izanen. Hartu izuz nire begiek, nik ikusten zaitudanez, ikusi dizut zure buruek. Hartu izuz nire begiek, nik ikusten zaitudan, ikusi dizut zure buruek, zure Bueno, Gabon Durango zelan gauz. Ondo? Ai, topera hasi gara, janekatu ina, Zelan zauzi ondo, bueltatxu bat emondo zue handik? Bai, bueno, gaur ez toztia izten berbaskorik egin, ze denpora deko guganien, osake, urrengo kanta aurkeztuko tzuet. Ai, parkatu, Urrengo kantak izena deko lema eta lekukoa, eta urrengo kanta sortu naben Inez Osinagagaz, depresioan inguruko kanta bata, zelan bakoitzak deko bere bidien lekukoa
zelan bakoitzak daroan bere lema, espero dut guztetie. Belardietan galduta, pentsamenduak arrotzen hasten dira, oinutzak bidean. Inora ez garamatzen haren beldurrean, isiltasunean zarata, amets pixelatuak agertzen hasten dira, eskapen deziren baitan. Zendatzea zatika, garaina zien barrenean. Nok daroa lema, nok zuzentzen dau, aurrera jarraitzeko argien ok izetzen dau, zuzara lehentasuna, lekukoa daroa zona. Ez dut sentitzen azalean, ondoratzear naiz. Bizitzak min ematen dit, negua luze doa, hotz naiz gaur hemen. Itzalaren azpiko, itzalaren azpian zerren, bakarrik ezin arnasartu, elduna zazutazan, itzalik badargirik badela. Izateko, sakon arnasa hartzeko. Ezinbesteko, aterpe izateko, sakon arnasa hartzeko. Jasotako ukatzeko, nok daroa lema, nok zuzentzen dau, aurrera jarraitzeko argien ok izetzen dau, zuzara lehentasuna, lekukoa daroa zona. Eta bueno, oin bai heldu da igual kontzertuko momenturik eta bajuena, urrengo kantak dolu prozesu baten inguruen egiten dugu berba, amadeko izena. Oindala 2 urte nik nire ama galduna ben, eta benetan esate dut, einal izenduten honena da, honen inguruen idatzi, hau jenti egazpartekatu, eta ikusi zelan jenti egazpartekatzien mine geroz eta txikiagoa dan ikusi. Espero dut guztetie benetan, espero dut sentitzie barne-barnien, behintzen nik, prozesu guzti horretan sentidu duten apurre bai badan, ondo? Eta hortik aurrera bai hasiko gara ja jai giroan sartzen, baina hau bai eskaini gure notzuen gaur. Hau da, ama. Pase ziren, apurke itzaltzen joan zinen, baina beti ere uneak bizi zen gendu zen.
taupada bakoitzean. Ez da ezer aitaren arrotsa baino mingarria horik, jasan ezina horik. Etxea utzik sentitzea baino sentimendu hotza horik. Momentu zailenetan, zein egunik onenetan, barre arteko malkoak zure bularrean. Zamina begietan, etenak hitzetan, oi hartzun urruna arnaz hartze bakoitzean. Ez da ezer aitaren arrotsa baino mingarria horik, jasan ezina horik. Etxea utzik sentitzea baino sentimendu hotza horik. Ez da ezer arrotsa baino mingarria horik, ezina horik. Ez da ezer baino hotza horik, Gustiko litzaideko aita eta ni martxoan Madrilera joatea. Hori dekot gogoa egiteko, azkenengo bidaia. Mila esker. Bueno, eta hoin bai amaitzen goaz azkenengo bi kantak egingo guz. Vamos a dejarle as lloreras. Nire kuadriakoak etorten dien bakotzen, osea, ondino ez dabe superau abestie eta ez dabe superauko. Baina hori bai oso guai dau, ze benetan eskertzen dut zuetala pila bat, nire mine jaisten dala pila bat, eta honek sendatzen hauela, asako. Osea, que urrengo kanta Akelarre askea lider Hernando sortu naben, abesti honek indargunia emoten dotzie emakumieri, gure zaindari izen direnei, gure arbaso guztiei, guaitik dana emonda benei, batez be gure amamari, gure birramamari, eurek aitik gauzelako gaur egun emakumeak estenatoki baten ganien. Lur barne erdian zorion xarma, zugar zurrunbiloa kirilean dantzan. Argi zolean ezata dartan, diaren boterea Akelarre askea. Ezken jakingo, zu erretan hiltzean berpiztuko inela. Errauntxetatik airen zabaldu zen zarea, idortutako errekatik sortuko zenu aldea. Harrapatu gintuzten
Altxa orainari Istorio bari bat ezagun idatzi Da oroitu ditzagun Izan zirenak zaindari Iesean, ezinean atzetik janituen Ohartu ginen erako iluntasunean ginen Isiltasunean, itzalek estalirik Urte luzetan zean Askatu gaitezen Altxa orainari Istorio berri bat ezagun idatzi Da oroitu ditzagun Izan zirenak zaindari Erregintu ezan bai baina. Erraultzazpean bizi esortzen jarraituko. Azaletan etorkizune idatzizta. Mugak, apuntuz. Altxa orainari Istorio berri bat ezagun idatzi Da oroitu ditzagun Izan zirenak zaindari Altxa orainari Istorio berri bat ezagun idatzi Da oroitu ditzagun Izan zirenak zaindari Mila esker. Bueno, zelan zabizi ondo. Azkena geratzen da, Azkena eta bagoaz. Oin bai, azkena disfrute deigun, entzun dozueia entzun bi errekoa, oin dantza ingogu, txalo ingogu, mobido ingo gara, bai. Guzteatzue? Esan egize, Ba, hori lehen ezabatzuetan moduen, astelehenera arte egongo gara estanien edo espadan estanetik hurbil, igual kaina bat hartzen egongo gara hortik, baina topeko bat itxuzue. Torri behintzat bizitatxu bat eiken eta apurtxu beberbetan, bai, ia zer iruditu jatzen. Hau da, hasieran amaiera jaitsi gara, gu bagoaz. Eta zelan txalotu daiguzen soinu eta argi teknikariek, txalotu daiguzen hemen lanean dauen mundu guztie. Eta benetan disfrutau eskerrik asko etortiarren, Beste bat arte. Hasiera orok, amaiera bat dakar amaiera orok, beraz hasiera leio zeinate barri guztiek ongi etorriak izango dire. Aire garbia biriketan, ilusioa begietan, asetasuna bihotzean, gau bitartean ikus daitezen. Edozein herriko jaisetan. Venga, Durango! Hasieran amaiera. Venga, disfruta, mesedez, dantzan ikusi nahi zaituen. Hasieran amaiera. Pausu bakoitzak, beste bide bat dakarra ur bakoitzak, helmuga zehatza, bizitako momentu guztiek beren balioa izango dabe, aizeteskoa zalean, itxaropena bidean, irribarrea aurpegian, da bitartean ikus daitezen elkar, edozein herriko jaisetan.
Eguzkiak urtzen du goian, gailurretako edurra, uarkara jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra. Gure baitan datza eguzkia, iluna eta izotza, urratu dezaken argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabali, besoak eta
poquito aquí. Ya. Bueno, kaixo, barriro, ongi etorri ahotseneara. Ongi etorri, zeuei bebai, taldiai, Joseba, zeuri, zelan zauzie? Bueno, urduri, arratzalde hon gabon hori, baina, bueno, gogotxu bebai, era berian. Bueno, 2024an sortu zinuen taldie, eta oin aurten atera dozue zeuen lehenengo lana. Ikusi dute, bueno, entzun dut, lotura handize dekola itxosuaz, zer da zeuendako eskafandra? Askarin beste bilakaera bat, ez, gure ibilbidean, baina bebai beste pauso, bueno, ausart bat edo esan daigun, gure kasuan, eta bueno, proiektu txiki polit bat. Ados nauzugaz. Oso ondo, bueno, azokan zauzie, ze estandetan zauzie, nun ikusi genke zeuen materiala? Hori da, azokan gaoz, geure lehen eta, bueno, eskafandra deitzen den lana horrekiko zue, kamisetaren batez bebai eta balaunkan estandian gaoz. Bale, bueno, amendik aurrera beste kontzerturik badeko zuen, beste zozer aurre ikusten da zuen? Bai, hor baukau, ja, bueno, urtarriatik aurrera hasiko gara asmoa ian pare bat txia da. Eta hor baukauz, bueno, Bilbo, Azpeitxi, Gernika, bueno, zerbait lotzeke eta hor gabiz bai. Bueno, disfrutau gaur, zeuei bebai disfrutau, eta beste barik, eskafandra zeuekaz. Eskerrik asko. Kaixo Gabon, hemen aurrian leku pilo bat, Eskerrik asko. Berrogeigarrenaren krisia, lehen munduko arazoak dira. Impostore sindromeak, ezenako txakur berdeak. Agur birabek eta miribilak, ez daude guretzat eginak.
Eskerrik asko. Eskafandra jatzi eta banoak gunea bizalera zerbaiten bila ala zerbait iesi desagertzeko mila aitzaki eta ondorago banoa ondorago inoiz baino ondorago gunea bizaleraino eta ondorago banoa ondorago inoiz baino ondorago gunea bizaleraino zoriontsu izan behar honen kondena nire momentu honean nagoela suposatzen da nola liteke iman egarez izatea ametxarrotzen gatik dena eman da jeitsi naiz gure abisalera Beldurrarentzat lekurik ez da amesgaiztoen sorlekuan berunoren pisua autodestrukzioan ilunpean erbesteratua eta ura sartzen badoa ura sartzen beste behin ura sartzen jantzia ondoratzen eta ura sartzen badoa ura sartzen beste behin ura sartzen jantzia ondoratzen zoriontsu izan behar honen kondena nire momentu honenean nagoela suposatzen da nola liteke iman egarez izatea ametxarrotzen gatik dena eman da jeitsi naiz gure abisalera azalera igotzea zoriontsu izan behar honen kondena nire momentu honenean nagoela suposatzen da nola liteke iman egarez izatea ametxarrotzen gatik dena eman da jeitsi naiz gure abisalera gure abisalera gure abisalera gure abisalera Eskafandra, mi esker eta beste ahots txiki bat beste askoren artean danak biharrezkoak. Hemendik genozidioari stop esateko Palestinar herriari gure elkartasuna eta fuck Israel beste barik. Urrengo abestia mesedez gonbidatu berezi bat gutzako hasieratik hor babesa emon gaitxun. Mikosis taldeko Karla. Eskerrik asko, hau da azken hori garria.
handia atearen kolpea etekinean oinarritutako harremanaren drama. Mozalaren aian izan naizela bizitzera deitua ezintasunak eragiten dizun behaturako grina. Testosterona eta violentzia dosiek nabitu nauten Xaketaula zaharkitu horren burutzen laia ez dut onartzen Gorde La Habana Kagizuro lasai abesti hau baita eskaintzeko dudan azken oroigarria Kuberean pintoa zela saltu zenidan Laguzarra ez da ez du arrazoi ezberdinengatik gaude hontan Edizion motibatzen relatuen guda borrokatzea Moraren abaita zinezten dudan justizia bakarra Gorde La Habana Dagizuro lasai abesti hau baita eskaintzeko dudan azken oroigarria Zure monolitoaren arrakaletan Utzinak ezartzen azio nahi Sekuentzia errepikakorra Izorratzen dizkizun kate begia Gorde La Habana Dagizuro lasai abesti hau baita eskaintzeko dudan azken oroigarria Gorde La Habana Dagizuro lasai abesti hau baita eskaintzeko dudan azken oroigarria Eskerrik asko, Bertan. Eskerrik asko, Carlos, eskerrik asko, ikusi. Bueno, hemen atzera kontua doi, así que... Baladatxu bat, barru-barrutik. Iraganeko kutxatik fantasiaren zerura eraikitako autopista mentalen kutsadura realitatera jeitsi nahi baina geltokirik ez da gure burmuineta berriz barneko mamuak bakarrizketan orduak arnasa faltatzen zaizun gaua
joan beharra. Ondo txotakizun ora, bake pixka dardu nire barrenak. Amigdala nekatua, omen kimika kontua, zoriontasuna pastillekin eskuratzeko bide laburra. Paralisia honen kondena, kate astunena, ikusten ez dena. Berriz barneko mamuak, bakarrizketan orduak, arnasa faltatzen zaizun gaua. Daukat joan beharra, ondo txotakizun ora, bake pixka dardu nire barrenak, nire barrenak, nire barrenak, nire barrenak. Berriz barneko mamuak, bakarrizketan orduak, arnasa faltatzen zaizun gauak. Daukat joan beharra, ondo txotakizun ora, bake pixka dardu nire barrenak. Ondotxo dakizun ora. Eta hau izan da dana. Azkana botako, mila esker, gerturatu zarien hori, streamingetik ikusten zauzen hori, eta beste behin, Durangoko azoka oneri, hain beharrezkoa den oneri. Barkatu, bi falta dira. This is a song. Egunako eta ordu alasik hasi nuenik, zeo zer sakona basan aita bururatzez besterik, lekutan egon nintzenik, irratia piztuta, gau pasatan egoen eta ordunak itxututa. Ez da posible, ziliteke, ondo nahota, hau bakarrik behar nuen. Ez da posible, ziliteke, ondo nahota, hau bakarrik behar nuen.
Ruper. Errespetu danetik. Eta memoria ariketa bat. Eta oin bai. Beste barik plazerra. Hau eskafandra da. Eta arrakasta da hau. Eskerrik asko.